Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Kaixo ongi etorri, Menda bikoitzaren beste podcast batetara, 27. saioa egiteari ekingo diogu gaur, eta hemen mikrofono aurrean bi lagun gaituzue, Garbiñelarrea eta Eneritz Arzailuz. Hori da, kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztiei ere eta ongi etorri. Hori da. Gaur historio polit batekin hasiko gara. Historio polit hori balsamo baten ingurukoa da, balsamo samaritarra, eta honen inguruan oraindik ere asko daukagu esateko. Oso atzera, oso iraganera eramango gaitu, baina aldi barean etorkizunera ere nahiko nuke, eta nola entzulei gurekin harremanetan jartzeko aukera ematen diegun. Gaurkoan hortarako erabeliko dugu, saio hau, balsamonen inguruan ikerketa bat abiatu dugulako, irakurle bati esker, eta berak emango digulako izpide, gaur guk honetaz hitz egiteko. Zaingorriaz ere hitz egin nahi nuke, urte sasoi honetan, landare hau benetan indartsu daukagulako, udaberrian zaingorria bildu egin izan dugu, eta zaingorriaren bere xumetasunean, berezitasun batzuk aipatu nahi dituzke. Izen asko ditu, Geranium robertianum landare xume txiki honek, baina bere xumetasunean, bere txikitasunean, landare honekin gauza asko egin ditzakegu, bai barne erabileran eta kanpo erabileran. Gaurko gomendio proposamen edo aholkua, hain justu, zaingorriakin egindako ukendu bat izango da, zirkulazioa indartzeko ukendua, zaingorria eta erromeroa erabiliko ditugu, eta badakigunez udan, zirkulazioak askotan ez duela bere momenturik onena bizitzen, eta askok arazoak izaten dituztela, zirkulazioan, horrekin pentsatuta egingo dugu ukendu hau. Behin eta berriz errepikatzen dinagu, gurekin harremanetan jarri nahi duenak, Menda bikoitza, bildua argia.eus helbidera idazteko, eta gu gustora jasoko ditugula, baina ez duen bide bakarra, gurekin, irekin harremanetan jartzeko, eta oraingoan beste bide batetik iritsi zain, irakurle baten alako mezu polit bat, galdu aurretik irekin konpartitu nahi izan duen errezeta bat. Bai, eta hau, nik bereziki eskertzen zionat, bereziki eskertzen dinat, kontzientzia hau duen jendea egotea ez, eta unkitu egiten atxin baita ere. Eta bide batez esango dinat, gaur egun modan bezala dagoela sare sozialen kontra hitz egitea, eta nik kasu hontan alde hitz egingo dinat, sare sozialak badialako plaza bat, eta niri iriste zaizkidalako horrelako gauzak, ez? Eta, irakurlearen feedback hori, irakurlearen bizipena edo percepzioa jasotzeko leku egokia ditun, kasu honetan Instagrametik jaso nenean mezu bat, pribatutik, Ane Urtzela izeneko emakume batek idazten zienan, esan ez, bere aita bazela nire liburuen oso zalea, eta konpartitu nahi zidala errezeta bat, balsamo samaritarrarena, galdu aurretik. Eta berak etxean zeukanan dokumentu bat, eskaneatuta bidali zianan, nik posta eman itxonan, eta gero ukidinagu alako hartu eman bat. Orduan, hau duen errezeta bat, gizon honek jasoa duena, Donostiako Santa Maria Elizaren atzeko monjak jartzen zaidan,
lekaimeak, klausurakoek egiten zuten balsamo samaritarraren errezeta. Dokumentua bera ere ikusgarria dune, eskuz idatzitako alako... Dokumentua dun, garai bateko mekanografiatutako alako... Paper horiska horietako batean, ez? Zikina ikusten duen erabilia oso zaharra, izan dela. Tolestatua ziagon, eskuz oharrak ere badizkin, eta lortu denagu, hau deszifratzea. Orduan, hau dena eragin duenari, Inigo Urtzelairi, alegia, gure entzule izango duen baitara, donostiarrari, eskerrik asko, hemendik. Gaur, gai hau ekarri digulako berak, eta izpide eman digulako. Ta nirik lantxo bat ere bai, ikerketa lana, ez? Jarri behar izan duen hor buru belarri ikertzen. Gustoko lana duen, Eta gero, nahi dinat, egin balsamo samaritarra, eta ea balsamo samaritarra hau ze aldaera tan egin izan den, hortzion kontua, ez? Zenbat formula erabili diren, komertzialak direnak ere ikusi dinat formula ezberdinak daudela. Orduan, hemen entzuleari idei bat, berak erabili izan badu, erosi izan baldin badu, eta zesanik ez egin izan badu, gurekin ipindadila kontaktuan, eta guk jarraituko dinagu, nahiko niken guztientzat egingarria den balsamo baten formula bat lortu, bai segurua dena eta bai eraginkorra dena, bi hoiek. Eta hau, balsamo samaritarra esan duen, zergatik, zebazakinat ikerketa horrek eramango gaituela Bibliaraino. Azken aldean, bastante religiosa, ez? Azte santuaren bueltan asegintunan. Biblia gora, Biblia bera. Bai, nahi gabe, zuet sakratua. Hau guk ez dinago ekarri, baina bolada izango dinago, nunbait. Urrengo batean berriro landare pozointxuetara jo behar denagu. Bai, piskat, beste era... Ekilibratu beharra zagon alde batean da bestean. Bai. Igual hori izan duen, gure hasieran debutean hasi gintuna landare pozointxuak eta alakoak, eta oain beste aiekara joan gaitun, ez? Hemen... Cardenal Herrera Unibertsitateko ikerlari bat zeagon Valentzian, Jose Maria de Jaime Loren, eta berak egiten din balsamo samaritarraren inguruko alako, bilaketa, lanketa bat, ez? Men Bibliaraino goazelako San Lukasen evangelioan agertzen duen, eta Jesukristoren hitzak ditu. Orduan, zein izan zen samaritarra, ez? Hori hasteko eta behin. Samaria, gaur egun, gatazka eta, gerra bizi duen leku bat, ez? Ikusten denagu parabola bat dela, Jesukristoren balako beste gertakizun hauetako bat, ez? Ikusten duen Jerusalendi Jerikora zijoan gizon bat lapurrek erasotu, lapurtu, baina paliza eman ziotela, gurtu egin zutela, eta kondaira kontatzen den erdi hilda utzi zutela, ez? Zauriekin eta kolpekin da bar. Orduan, bere aurretik pasa omenunan garai hartako apaiz bat, koen hauetako dalako bat, eta begiratu eta alde egin omen zinean, ez? Bide bazterrean utzita. Eta gero pasaunan beste, Elizako beste estamentutako gizon ordezkari bat, levita bat, eta arek ere gauza bera egin. Eta hirugarrena pasatzena Samariarra omenunan, Samariako gizon bat, esan beharra zegoen parentesi artean, garai hartan judu tribu askoren artean borrokak zaudela, eta Samariarrak zirela paria moduko batzuk. Oso gaizki ikusiak, eta Samariarrakin bazegoela gatazka indartsu bat, ez? Eta justu, esango dinagu, zanpatua, deitoratua, edo beraien artean, oso gaizki ikusitako, etnia, edo jende multzo hortako ordezkari bat, Samariarra pasazenean, ikusi omen zuen gizonak lurrean, erdi hilik, eta errukitu zauriak sendatu omen zizkion, oleoa eta ardoa erabiliz esaten din. Zion datu gehiagorik hemen. Eta zeraman astoa, Samariarronek astoa rekin egin zeinan bidea, orduan astoaren gainean ipini, eta eraman omen zeinan, alako pentsio batetara edo alako etxe batetara, dirua eman hangoari, esan ez, hau hemen zaindu zazu ni etorri bitartean, hemen gaua pasa dezala, eta bueltatu omenunan, hango garai harteko beste mediku batekin, ez? Zauriak sendatzeko, eta, sendatu eginunan. Orduan, hortik, zatorren, balsamo samaritarrak. Gizon honek ardoa eta olioa nahastuta sendatu zizkiolako aurreneko une hortan, zauriak, eta ikusten duen balsamo egiten hasten direnean, oliotan eta ardotan erromeroa egosten dutela. Orduan, ez duen ukendu bat, balsamoak izate ditun ukenduak baino
pixka bat finagoak esango dinago, ez trinkoak eta gogorrak, ez? Oraindik argizaririk ez duen ikusten. Orduan, hasieran kopuru berean hasten dizkinate, hemen, zaudene farmakopearen historia ikertu dutenak, eta balsamo samaritarra erabili izan duen jatorrian gizon honek behar zuen laguntza hortarako. Hau da, zauriak, kolpeak, ultzerak, eta gero, askotan tendoiak, ligamentuetako minberatasuna, eta batzutan etenak ere bai. Orduan, ikusten duen 1820an badaudela botikariak, ez? Gregorio Bañares izeneko bat aipatzen duen, hau berreskuratu nahi izan zutenak, saldu egin zutenak farmaziatan, Eta, hor nolakoak egin ziren, ez? Balsamo, tradiziozko balsamoak, zaudene beste batzuk, malatx balsamoa ere, akaso berreskuratuko izkinago olako tradiziozko balsamoak gaur egun ez dianak ezagunak, oso historian leku handia izan dutenak, baina gaur egun bestelako ukendu batzuk ordezkatu egin dituztenak, hori duen hipotesia. Orduan, nola eraginkorra izan zen, zabaldu unan, bidaietan erabili behartzela. Gaur egun autoz bidaiatzen dinagu, baina zaldiak eta gurdietan da bidaiatzen zenean istripuak ohikoak ditunan, eta kolpeak, zauriak, olakoak gertatzeitunan. Orduan, hemen arazoa duen bere formulaketaren eta prozeduraren sekretismoa. Elizarekin egiten dinagu topo, hasieratik Elizari lotutako balsamo badun, orduan, balsamo sekretupean egon duen, ez? Orduan, olakotan, edatzen denean ere, eta ikusten duen farmakopea espainola, eta olako, bilketak egin direnean, gezurra esate dutela. Ez dutela formula benetan transmititu nahi, eta orduan gordeite dutela daturen bat edo osagairen bat eurentzat. Hori duen. Eta, zein da formula? Formula netza duen neri kontzeptu asko puskatzen zaizkidan honekin. Gaur egun, uste dina desikasi behar ditu dela, ikasita dituen hainbat gauza eta hainbat aurreritzi ere albe batera utzi, ez? Nik egingo dinat hemen dagoen bezalaxe. Eta gero ikusi, zer duen aldatu beharreko. Hemen, favore eske hasiko unan lagun farmazilariei eta laborategitara sarbide hauten lagunei ikertzeko, ez? Ezin dugulako egin produktu bat, kalte egingo duena. Eta nik uste dinat hemen dauden osagai batzuekin akaso ez dela erabat segurua. Baina hau horrela saldu izan duen. Orduan, niri helarazi didaten eta eskerrak ematen dizkinat honegatik formulak esaten din. Oliba, purua. Purua gaur egun lortuko dinaku Virginia Extra izango dela. Lagarto xaboia edo lizarriturri xaboia. Hau, duela 50 bat urte, boladan egon zen xaboi bat. Oraindik ere xaboia, lagarto xaboia pastilla. Baina, klaro, ia denok etzakin jandi adin konkretu bateko jendeak, baina, saltzen duen, lotzen dinagu. Baina begira ion osagaiei eta lagarto xaboia gaur egun iruzur badun ere iritziz. Xaboiak izan beharko lukelako ura, sosa kaustikoa eta olioa, eta honek zeuzkan gliserina, baselina, parafina, hidrokarburoen birfintzetik datozen, bestelako osagai txarrak, plastikoetatik hurbilago ez olioa, ez direnak olioa, eta azalari kalte egiten diotenak. Orduan gaur egun lagarto ez du ninolare gomendagarria. Orduan hemen hori erabiltzen din. Hala ere, hau posible duen ondo indako xaboi batekin ordezkatzea, baina nire atentzio ematen zidan kopuru berean daudela biak. Gero, argizaria epintzen din, kopuru altu batean baita, ospina ebiltzen din, baina ardo txuriaren ospina, hau ere kantitate handi bat, Gero, zerriaren gantza, baina jartzen din, manteka de cerdo buena. Alegia, ondo gobernatutako zerria. Gustatzen zaidan, ona. Ona, manteka de cerdo buena. Zer da ona? Ona. Nik uste dinat ondo gobernatua. Ez, etxalde batean, granja batean, gaizki azitako... Orain ekologikoa esango genian. Hori dun, o librean azitakoa gutxienez, Eta gero, Veneziako trementina aipatzen din, eta trementina hau nola egin ere zehazten din. Orduan, hemen lantxo bat zeagon trementina hau lortzen ere, hau egiten duen. Gero, kainaberaren arraskatzetik datorren zera jartzen din, raspadura, Claro, hau gaur egun azukre beltza dun, panela edo. Eta gero, belar zoragarria. Eta zoragarria komatxo artean jartzen din, hierba marabillosa.
Baina hori zein da? Zer da hori? Zer da hori? Hori agian bakoitzarentzat, ez? Bai, eta ikusten dina, eta hainbat lekutan erromeroa izan dela, beste batzutan berbena, honek ere aipatzen din, belar marabillosa hau, zoragarri hau lortu ezean, erabili berbena edo pasmo belarra. Bueno, nik egingo eskinat usteinat aldaera guztiak. Eta ea ze etortzen den hemen. Batez ere egonkorra izan behar din, batez ere erabilgarria izan behar din, eta gero, ikusiko dinagu, ez? Hemen aukerak baldin bazaudene, guk ez dinagu pentsatzen gaur egun xaboi bati olioa baldin badu zerrigantza ipini behar zaionik, are gutxiago xaboia, ardoak hemen zerre egiten du, bueno, kontu horiek. Bueno, bai, probatu, eta ja badinagu beste saio baterako beste gai bat. Probatu donanean, da ja aldaera guztiak probatuta daudenean abixatu. Bai. Eta berriro ere karriko dinagu entzule edo irakurle honek bidalitako errezeta, ja eginda. Espero dinagu guk ez izatea zauririk, kolperik edo olako arazorik, erabili behar izateko. Hori ere bai. Eta gaurko sendabelarraren ataltxora, edo, momentura iritsita, lehen ari intzanean, esplikatzen pixka gaur zertaz hitz egingo dugun, zakinak konturatu izan baina esan duen. Gaur sendabelar xume bat. Xume bat. Eskala duen. Eta gelditu nahi xumea zergatik? Xumea, hau honek ez din konsiderazio hondirik. Hau da, guk uste dinagu berbena eta ezagunagoak ditugun beste batzu prestigio gehiago dutenak, ez? Eta zaingorria ziagun pixka bat baztertua bezala, ez? Gero boladak ditun da, modak ditun, Guri ikustea zaigun urrutiko sandebelarrak hobeak eta indartxoago direla sinestea, eta hau nola daukagun hain ugari, hain eskura, askorentzat ez dun, eta niretzat balioan hitzekoa dun, niri atentzio ematen zaian honek euskaraz zenbat izen dituen. Eta asko izendatu dugun zerbait, ikusten dinat askotan asko erabili dugula. Eta ez diogula alako lekurik ematen. Orduan, banik eske bere xumetasuna aldarrikatzen dinat baita ere. Xumetasunaren alde. Bai, eske xumetasun horretan gauza asko zeuden, sorpresa hartuko dinago honekin. Esan, honi, jeromia, katugorria, kurlobelarra, kurlogorria, lertxunmokoa, mandoperrexila, mokobelarra eta zangogorria ere deitzen zaiola. Baditun batzuk. Geranium robertianum. Eta hain zuzen geranioaren antza badin, loreetan, baina ostoetan niretzat perrexilaren antza badin. Horregatik mandoperrexil izendapen hau ez. Ikusten dinago hau, digestio aparaturako, zirkulaziorako, larruazalerentzat, begietarako, netza sekulako sendabelarra dun. Eta orain biltzeko aukera zeukanagu. Niri zain gorriak izatea, honen zaina gorriak, horre laguntzen zaidan identifikatzen, honek osagai asko dizkin, hemen aurrean begiran ari naun eta 2 paragrafo zeuzkana, orduan ez nien hemen pedantekeria bat ematera, ez? Laburtu. Ez eskez dinat esango. Esango dinat, honek zer daukan jakin nahi duenak irakurri dezala. Baina zertarako balio dugu zain txikienak zaintzeko. Eta zain txikienak zain dira adiz begikoak. Edo azalaren azpian dauzkagun zain fin hoiek, ez? Orduan honek, hobetuko ziagun zirkulazioa maila hortan. Bere taninoi eskar ikusten dinagu urdaileko ultzerak sendatzeko erabili izan dena. Baina baita odoljariak dituenaren ere. Orduan, barruan ikusten baldinagu zain txikiren bat lehertu zaigula edo odoljarioren bat dugula edateak asko laguntzen din. Eta barruan ditugun zain txikiak indartzeko ere ona duen. Orduan, hauei kapilarrak deitzen zaiene. Eta kapilarrak batzutan auskorrak ditun hotzarekiko, beroarekiko, edo kolpe bat, zauri bat, eta kapilarrak horrek gelditzen ditun oso auskor. Orduan, kapilar hauek indartzeko oso ona dun. Ahoko zauriak sendatzeko ere niretzat izugarria dun. Orduan, hortz bat, agin bat, kendu digutenean, edo haugan zauriak ditugunean, hor infusioa egin, eta horrekin haua enjuagatzea dun. Osea, enjuagatu, edo edan baita. Baita edatea, baina enjuagatzeak ere laguntzen din. Eta gero, estarreko mina dagoenean gargara gehitea gomendatzen dinat, ikusten duen antura hori oso azkar geisten duela, ez?
Gero, hau erabiltzen duen diuretiko gona dun, eta hipertentsioa dagoenean, likidoa txikipena dagoenean, osea, drenante gisa, baina ez duen oso agresiboa giltzurrunentzat. Orduan, eretzat, bere xumetasun hortan, ikusten duen, beherako hori, odol jarioa, hori tratatzen duela, baina bueno, odol isuriak ere ondo tratatzen dituela, baina baita likidoa txikipena tratatzen duela. Eta begietan odol isuria dagoenean, infusioa egin da gasa bat busti, infusio hotza, eta begian ipintzea, begia itxita gasa ipintzea, odol isuriak tratatzeko oso aproposa dun. Ik badaukan begi isuria askotan odola, eta aguantatu behar du, mundu guztiak esaten din, hor daukazu begian, begia gorri-gorri hor jartzen denean, da zaina ikusten denean egizan impactantea dun, edo kanpoti begiratzeko. Egun batzuk behar dizkin, horrek, ez den askotan minik ere ematen, baina hortzeagon, hori hobetu nahi bada, zaingorriaren infusio zaingori lehorra noski. Eta gero, sudurreko odol jarioak badago jende mota bat, askotan izaten dituena, ez? Bueno, bolakoetan egin izan duen infusioa ipini, eta arnasak gogorantzartu sudurretik, hau da, esnifatu egiten duen infusio hau. Eta gero, utzi, bere kabuz erortzen, eta horrek ere laguntzen din. Orduan, bueno, hau ezin duen haurdunaldian erabili, edo eskitzaroan ere ez, baina niretzat oso landare aproposadun funtzio ezberdinak egiten dizkigulako. Aipatu duen zaingorria zirkulazioarentzat dela ona. Esango dinagu jende askok duela, ez? Zirkulazio txarra, edo, zakina jende asko duen, edo gauza asko uste dugun zirkulazio txarraren ondorio direla, ez? Esku hotzak, zirkulazio txarra, hanka puztu, zirkulazio txarra. Bai, etzabilen urruti hortik. Bai, hoi ditun kanpora ikusten direnak, ez? Baina batzutan ikusi gabere barruan gertatzen nahi ditun gauzak. Eskuak ostea eta, askotan ospelak ere etortzea, hori nabarmena dun, zirkulazio txarra dun, gero hankak puztutzea askotan flebitisa dun, zainen antura dun hori, baina horrekin batera barizeren bat ere askotan gertu, ez? Orduan puztutasun hori odolaren geldotze bat, bai, eta gero aitortzen esten hori, esparru hori odoluzkiak, ipurdiaren bueltan daudenak ere, hori oso ohikoa dun askorengan, eta hori ere zirkulazio arazo badun. Eta gero, musugeurriak garenok ere, hori ez duen osasuna, hori kuperosis adun askotan, eta aurpegian dauden zain txiki hauek bistan gelditzen direna, kapilarra euskorrenak, horiek egoera txarrean daudelako dun. Orduan, horre badun azalaren bueltan dagoen zirkulazio ezintasun bat, ez? Arazo oso arruntadun eta badizkin aldaera asko, aurpegi asko. Eta, ukendu bat egitea baziagon, honi laguntzeko, ez? Ukendu hau noski dela udan eta dela neguan, erabil daiteke. Orduan, erabiliko dinagu zaingorria bere parte guztiak, txortenak, ostoak, loreak, dena. Nik jarriko niken eskukada haundi bat, eta ingo niken txikitu, labanarekin txiki-txiki. Eta erromeroa ere badun beste landare zirkulatzaile bat, baina oso lan ezberdina egiten duena. Oda, zain haundietan egiten din lan. Eta honek ez, orduan bat egiten duen lana besteak ez din egiten. Eta bien uztarketa dun oso interesgarria. Orduan, erromeroa izan da dela officinalis, Rosmarinus officinalis freskoa, eskukada haundi bat baita ere, baina txortenik ez, ostoak. Loretan balego loreak ere bai. Kopuru bera, bakoitzetik. Eta nik gero, ipiniko niken olioa, 250 mililitro. Hau dun, 2 ontzi egiteko. Hau esatera nona, 2 frasko egiteko. 2 ukendu pote. Orduan, ze oliba olioa ipintzea baziagon, baina oliba olioaren azidotasunan ere asko etzaidan gustatzen, epe luzean eman da azala askotan gorritu iten du, azkurea sortu, nik olio neutro bat erabiliko niken, azidotasun maila hori gabekoa. Pixka bat gure azalaren pH errespetatze aldera. Orduan, hau ekilore olioak lortzen din, ekilore olio ekologiko bat, erabiltzea ondo, eta bestela almendra olioa erabili. Orduan, beratu behar dinagu 30-45 minutuan, oliotan 2 landare hauen nahasketa. Hau zuzenean ez egin inoiz, Maria Bainuan egin, Maria Bainua kontatzen hasi azpiko urak iragiten duenean, eta netzat 30 minutu, 3 ordu 4 orden, asko jota ordu bete, bai? Eraginez, hori beratu. Eta gero utzi.
utzi, dagoen bezalaxe hori gau osoan. Hau da, hor ostutzen den bitartean, segitzen den beratzen. Guk uste dinago askotan, zenbata sutan demora gehiago, hobeago, eraginkorrago, niretzatez. Orduan, utzi bertan, eta goizean iragazti. Kendu, iragazki metaliko batekin landare guztia, nik uste zeian txukun iragaztea, eta batzutan, batzutan ez, oial batekin pasatzen dinat, zikina ikusten badinat beti derrigor, baina azken aldean ja erabat, horrela bi aldiz iragazten dinat. Eta gero argizaria epintzen dinago, kasu honetan 30 gramo erle argizari. Argizaria urtzen den momentuan ukendua egindaziagon. Indartu nahi izatera gaur egunean nola olio esentzialak eskura dauzkagun, hau ez duen beharrezkoa, eta ez dit nahi olio esentzialen konsumo kerian erori, olio esentziala sustatu, eta, egia esan, pereza handia ematen zidan gai honek, baina olio esentziala badun gai, hemen ukendu indartzeko. Eta hainbat pertsonek beharko diten ukendu indartuago bat. Orduan, nik ipiniko nizkiken, gehienez 40 tanta, gutxienez 20 eta gehienez 40 ontzi bakoitzeko. Eta fraskoa ontzia dun 115 gramokoa. Guztira indizkinagu 230. Orduan, hori, olio esentziala kristalezko ontzian bertan ipini, tanta hoiek, eta beroa dagoen argizari eta olio, argizari urtu eta olio nasketa hori gehitu, txotx batekin eragin, erabat gogortzen denean, ostutzen denean, ukendu hori eginda ziagun. Eta hau dun, oso derra, hankak nekatuta daudenean, puztuta daudenean. Momentu horietan emateko. Bai. Eta egunerokotasunean bestela emateko. Egunerokotasunean ere, netzat, olio hauek nahiko ez alako, esango dinago, azala asko zikinduko digutenak, edo kopuru txikian eman da, eskuetarako adibidez, eskuetan zirkulazio ahula duenari, neguan asko laguntzen zion. Baina ez din neguan eman behar, azdaila udazkenean ematen. Orduan, aurreratu pixka bat. Eta niri gustatzen zaidan, beroa hundirik ere ez din sortuko, eta, hankak gorantz ipini adibidez, hau xurgatzen den bitartean, eta berehala nabaritzen duen antura hori, eta, hobetu egiten dula. Eta badizkinat, hau liburuan ipini geninean, zirkulazioa indartzeko ukendua, 2021 batetik gaur bitarte hau erabiltzen nahi dienak, egin zutelako momentuan, eta haien lekukotzak izugarria ditun. Osea, noizbenka argazkia bialtzen zizkianate, nik esan nitxenan egin argazkia. Osea, lehen eguneko argazki ura. Nola zegoen eta nola dagoen. Hori da. Eta norberaren konfort sensazioak niretzat beti gehiago balio din, baina froga objektiboak eukitzea ere ona dun. Ze batzuetan ahaztu egiten zain. Gaizki agonan momentu horretan ze mailatan agonan gaizki ez. Eta baten bat egon duen esan dian, begira, garai hartan izan nuen eskontza hartan begira hankak nola neuzkan, eta begira orain nola dauzkan. Eta anekdotikoa dun, maila hortan jaso diten lekukotza hori. Orduan, interesgarria du niretzat. Eta nik gomendatze dinat egitea, ez din erronka hundirik suposatzen, landereak ez ditun zailak eskuratzeko, eta geurea den ondare bat berreskuratzen dinagu honekin. Oso ondo, onarte gaurkoa, mentxe utziko dinagu, gogoratu mendabikoitza saioa argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan topatuko duzuela. Eskerrik asko, ondo izan. Ondo izan. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.